Bueno, aurrengo urtea juniletakoa nahiko gorra izan zen. Da hori, aurrengo fasia danak irabazi genituen, partiduak izan zian. Hor justu ibili ginala, baina bueno, danak atzatzia lortu genituen. Azaten nuen, jode, ba, hola, segi berde, pixkanaka, konfiantzasko ginean. Da hori, pixkanaka danak emaitza lortzen hasi ginean, da finalea jatu ginean, da hori. Beti ezela Frantzian kontra, beti hor dala gure zea. Da hori, adien kontra galdu genuen, baina, jode, egitea zen kriston izan zen. Etapa berri bat da guretzako, juniorran aurrengo urtea. Bueno, egia zen noen fizikoare ja gehiago notatzea, da han Alemanian izan genean asko notatu da hori. Bestiak asko zein dartxugu da fizikoki gu baino pausu bat aurrego daude. Eta hono, han ibiliga, Frantzia Alemanian kontra bat bera galdu deu, baina hori behaiek normalian goian ibiltzea. Ezeke bak, egu gortxego dela eta lanian segi berra dela. Niretzako egia zen azkenean, ba, aztian hemen gaude lanian, ba, entrenamentuan edo gimnazioan, azkenean horre, ba, beste rekonozimentua, eta indar gehiago mateizu, zatuzu, jo, eguk azkenean iskudan iteu lan asko daola, da horre, ba, ez dakit laguntza bat, ez dakit postu iteu.